ikusten nunen, ezin nula, banaka nula jokatuko bat, horre mine ikiziten da. Esperantza banun txapeldun ateatzeko urte baten, baino, 3 aldiz ja, ikaragarria. Irabazlea asezina 3 txapel baditu eta erronka berri ere bai igandeko finalari begira. Aimar Olaizola izan zen azkena 2013an txapelari eusten 2 urtez jarraian. Lauterdin errepikatuta nau, baino banaka ez dut inoiz errepikatu txapela. Oain arte irabazi juten 3 txapelak 3 urtez behin irabazi jut justu. 18, 21 eta 24. Bueno, kiston alitzak enetzako ez. Orotara 16. denetan berezienetakoa. Final berezi ez da nik ezin dizut esan, azkenen Iñakin kontra. Bueno, aspalditiken ezautze geha, laune dut. Lehen partidua galduta hutsegiteko aukerarik gabe geratu zen, baina une zailagoa gaindituta helduko da finalera. Honei galetzea jazu partidu importantena txapelketakoa atanokoa esango dizut. Eta argi neuken txapelketa guztien ez zitela inork dominatuko, Jabik egun hortan dominatu ziten bezala. Netzako ikaragarri metzion pelotai, eta urrutitiken nire meritu izan zen, asko defenditu nula, pelota asko atean nulatzea, eta nire ustez, partidu ikiarri garrantzitsu izan zen, arnaz ikiarri hartu nun, eta hortik aurrera garbi ikusiaz, gorak ainet eta oso kontentu. Beak sake daukenen da, mentalizauta nau, asko sofritu beharko dela, sake guzti parete sartzen nahi da, eta hortako pres nau, eta momentu zaie bizitzeko ere prestetorio gara auke frontoia ez. Gogo ikiarri dauket, final handi bat ikeko, nire ingurunen notatzet, ilusioi, eta esate izutena, kostinten ez oso final zaila dauketela, baina ondo bilatzen ez, eta fedea dauket partidu hona ingotela.